Mikeldiko idoloa. Bat. Mikeldiko idoloa. Mikeldiko idoloa Bilboko 7 kaleetako Euskal Museoko klaustroan gordetzen den harrizko irudi handia, enigma arkeologiko bat da. Hareharrizko eskultura bloke bakarrean eginda dago, eta animalia baten forma erakusten du. Animaliaren hanken artean eta sabelaren azpian disko bat dago txertatuta. Mikeldiko idoloa izena bera ere argitu beharrekoa da. Mikeldiko idoloa esan orduko, izen biak ipini behar dira zalantzan. Mikeldi eta idoloa. Mikeldi? Mikeldi esanez, Mikel izenarekin lotzen dela ematen du, eta Ixorretako patroia den San Miguelekin. Baina Ixorretako plazaren parean, ibaia pasatuta Durangorantz dago Mikeldi. Auzo hori gaur egun oso urbanizatuta dago. Lehen, ermita bat zegoen hor. Mikendi, hau da, San Bizente. San Bizenteko edo Mikendiko ermitaren alboan aurkitu zen harlandu edo eskultura hori. Idoloa, objektu hori ez da ikerketa eta ustekabe arkeologikoaren ondorioa. Harri zahar hori betidanik egontzen hor. Gutxi gorabehera bistan, inork garrantzi handirik eman gabe. 17. mendeko liburu batean aipatzen da. Gonzalo de Otalorak eta Gisasa Durangarrak 1634an Sevillan argitaratutako Micrología geográfica del asiento de la noble merindad de Durango liburuan. Hau zioen Durangoko merindadeko antzinatei buruzko komentarioan. Ikusgarriena Mikeldi izeneko Durango herriko ermitan dagoena da. Harri handi bat ikus daiteke. Monstruosoa forma zein tamainaz. Adaba edo errinozero itxurakoa. Globo eskerga bat dauka hanken artean. Eta karaktere nabarmen eta ulertezinak globoan landuta. Eta bukatzeko, oinarria lurrean sartuta. Haize agerian dago, agatik dago igatuta. Ez dago berari buruzko oroitzapenik, baina antzinako idolotzat jotzen da. Antzinako idolotzat jotzen da, baina inolako oroitzapenik gabe. Inork ez du gurtzen edo adoratzen. Inork ere ez dio kasurik egiten. Beraz, ez dago bat ere argi idoloa denik. 2. Errinozeroa, elefantea edo zer. 17. mendean, Gonzalo de Otalorarentzat entzun duzue errinozeroa da. 18. mendean, Enrique Flórez Agustinoak, La Cantabria, disertación sobre el sitio y extensión que tuvo en tiempos de los romanos. 1768ko liburuan, Kartagotarrek egindako eta ekarritako gauza zela esaten zuen. Eta hain zuzen ere, animalia elefantea zela. Igual ez zuen ondo ikusiko, harria erdi lurperatuta zegoelako. 1864an, Juan Eustaki Delmas eta Antonio Trueba jaunek eskatuta, harria lurpetik atera eta zutik jarri zen. Aurrez aurre ikusi zuenean, Antonio Truebari motxigote bat iruditu zitzaion. Erdaraz horrela esan da, motxigote. Erdiaroan baten batek zeozer egin nahi eta amaitu gabe utzitako harlandu bat, besterik gabe. Euskaraz ere berdin esango dugu, motxigote. Garrantzirik gabeko animalia zehaztu gabe bat. Ibai Zabalaren bazter horretan uholdeak izaten dira maiz, eta erdi lurperatuta geratu zen berriro. 1886an berriro atera behar izan zuten. 3. Hareharrizko aketza. Eskultura hareharrizkoa da. Bloke bakarrean eginda dago animalia baten forman. Animaliaren hanken artean eta sabelaren azpian disko bat ikusten da. Bizkarrean eta eskuineko alboan zulaketa batzuk agertzen dira. Ego sartalderago aurkitu diren zezen eta aketz eskultura zoomorfoen antza du. Espainiako Abila, Salamanca, Zamora, Segovia, Cáceres, Toledo, Galiziako Ourense eta Pontevedra eta Portugaleko
Trasos Montes eta Beira Alta herrialdeetan antzeko 300 aurkitu izan dira. Granitoz landutakoak dira eta animaliaren, zezenaren edo aketzaren gorputz osoa irudikatzen dute modu sinplean, beti zutik. Mikeldiko eskulturak besteekiko duen desberdintasuna hanka arteko diskoa da. Zirkulu hori simbolotzat har daiteke, eguzkiarena edo ilargiarena, edo sinpleki zerbait idazteko eustarritzat, idatzi gabea edo idatzi eta gero borratua. Zein den animalia, aurrez aurre ikustea, onuragarria da animalia identifikatzeko. Ez da errinozeroa, ez da elefantea. Nik esango nuke aketza dela. Gisandokoak zezenak diren moduan, Durangokoa urdea edo basurdea da, sus eskrofa, lineoren sailkapenean. Aketza, ordots, apo edo apote ere deitzen den animalia hori, ernaltzeko erabiltzen den urdearra. Handia izaten data txerrikorta beteko harra. 4. Misterio handia edo txikia. Arkeologoek gure aroa baino lehenagoko 1. eta 5. mendeen artean datatzen dituzte harlanduok, Burdin Aroan. Eskultura horien esanai eta funtzioari buruz hainbat interpretazio egin dira antzinatik. Mesetako animalia eskultura horietatik asko, neguko larre tokietan zeuden, uraren alboan eta leku honean, posible da landak seinalatzeko izatea, mugarrien antzera. Esan da, abereak babesteko eta ugaltzea ziurtatzeko funtzio magikoa zutela. Zaindari antzera, abere taldeak biltzeko lekuan. Esan izan da, hilobi monumentuak direla, eskultura batzuek hileta idazkunak dituztelako. Guk ez dakigu, eta misterio txiki edo handitzat har daiteke. Gaur egun, Durangon, urbanizazio artean, eskulturaren kopia bat baino ez dago. Originala Bilbora eraman zuten aspaldian. 1920an, auzoan ja edifizioak eta fabrikak eraikitzen ari zirela. Larrañaga eta Ortueta enpresariek Bilboko Euskal Museora eraman zuten. Hantxe dago harrezkero, ez Mikeldiko idoloa, baizik Mikendiko arearrizko aketza, bere misterio txiki edo handiarekin. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Mikeldiko idoloa Bilboko Euskal Museoan dago. Atal honen gidoia Joseba Sarrionandiarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.